Nire gabonak izan zian, ni naiz sortzian nahi arrebetan gaztena. Orduanik alde ondisa dakate anai arrebekin. Orduanik nire anai arrebak esautu zuen bezala ez dut esautu gabonak. Nik esautu ditu beste modu baten. Karo, olixoa zapai, olixoa zak esautu ditut. Baina gero oli askuak beti izen da nire akorduan. Eta bilotxare bai. Porque basarrexen beti ondi ardixek. Orduan bilotxa nire akorduan. En cambio nire aizpak eta anaiak esate zeben, eurak hori dana saldu itxe zeben, eta zelatzaken diruikan, orduan itxe zeben, oilua ipintze zeben, gabonetan. Baina gixeuta. Porque, karo, familia handixa zela zan, betzan nahiatzen. Eta orduan oilua itxe zeben. Baina nik hori ez dut ezautu. Nire aizpak eta anaia kontatze ziren hori, gero ni kalonitan anakan. Eurak eukitze bena nik eukidetana. Jatekoen gora beran gabiz da, baina orduan zuek afalonduan da zeitze zuen, kontuak ez izia zuen. Kartetan. Kartetan jokuan itxe zuen? Jokuan, bueno, tutian, musian, danien ikesina, jo oina aztenik eta ez dutela gutxen. Baina gu jokuan itxe genuen orduan. Eta kantuan? Kantua, Lizarrolakoak ez gehi zen, hola, kantu askokuak ez gehi zen. Igual parreta hola bai, baina kantua, ni nahiz akordatzen gure itxean. Kantua toki batzuetan, en cambio Kortaberrin, nire amadan basarrixan, han kantuan itxezeben da bertzuetan ere bai. Baina ni arajun itxen izan asko, ama bizizan artian handan. Eta han bai, baina gure basarrixa ez da izen kantukua. Eta unirez eta lehenerez.